Igande honetan, eszenatoki honetan, ekitaldi oso garrantzitsu bat ospatuko dugu. Berezia eta ezberdina izango da hainbat arrazoiengatik. Alde batetik gaur utzik ikusten dozuena, igande honetan gure ilusioa, gure indarra eta gure determinazioa partekatzen duten 100 pertsonez beteko dalako. Giro aparta eukingo dogulako, ekitaldi musikatuekin, food truckak bebai egongo dire, maila goreneko hitzartze politikoak eukingo doguzelako, ez da oso ohikoa, Bizkaia, Araba, Gipuzkoa eta Nafarroako ordezkari gorenak lehendakaria eta alderdiaren presidentearekin mitin edo hitzartze berdinean egotea, eta hori domekan igande honetan gertatuko da. Guretzako landako berezia delako ulertuko dozuen bezala, eta gure etorkizuna jokoan dugun udal eta foru hauteskundetarako 375 egun falta direnean ospatzen dogulako. Adi da, aukeratu dugun leloa, denok interpelatzen gaituen leloa da, ez bakarrik Eusko Alderdi Jeltzalea osatzen dugunok, baita gizartea osotasunean ere. Erabakigarria den momentu batean gaude, nazioarteko eta estatu mailako kontestu oso zehatzean, oso ezegonkorrean aurkitzen gara, eta denok adi egon beharreko momentu batean aurkitzen gara. Adi ere, Euskadin asko dauelako jokoan eta guk hori ondo ezagutzen dugu eta ondo dakigu. Gure herria martxan dago, aurrera doa, eta hori konfiantza eta etorkizunaren sinonimo da. Eta hori posible egiten duten pertsonak, guri erakundetatik, udaletatik, aldundietatik, herrietatik, guri indarra emoten dozkue aurrera jarraitzeko. Instituzio horietan, zentralidade politikotik erabaki errealak eta herri eredu jakin bat proiektatzen duten proposamenak egiten. Aurrean ditugun erronkai aurrez aurre begiratuz eta esan duten moduen proposamen errealak egiten herri eredu jakin bat isladatuz. Eta batez ere Euskadi gaur horrelakoa bada, Euskaldunen gehiengoaren babesa dugulako da. Eta pertsona guzti horiei eskerrak eman gure deutzueguz eta aurrera jarraitzen dugula ere esan nahi diegu. Badakigulako, guk ondo dakigu benetan garrantzitsue dana zer dan. Eta hurrengo 375 egunak erabakigarriak izango dire. Aurrera diharduen indarra gara, beraz adi, datorren igandean alderdikide eta alderdizale guztieri landakora etorteko deialdia egiten dutzegu.